Martxak islatu duen moduan, independentzia ez da utopia bat, gaurdanik eraikitzen gabiltzen errealitatea baizik. Laudiotik Mauler arteko gazteak antolatuz eta nazio izaeratik eratortzen zaizkigun eskubideen alde borrokatuz. Eremu politikoan eraginez, baina politikariei jaramonik egin gabe. Sanz, Ibarretxe, Zapatero, Xirak, etengabean gazteria alperra, drogazalea individualista dela esaten dabiltza. Errealitatea noski izkutatu nahian. Baina Euskal Herriko gazteriaren errealitatea ez da Ibarretxearen telebistan irudikatzen duten bezalakoa. Euskal gazteriak gizarteko subjektu berezitua izanik bere arazoak ditu. Herri gisa eta gazte gisa dauzkagun arazoak aztertu, konponbideak topatu eta lantzen dituen gazteria gara. Eskubideen baloretan sinesten dugulako, herri honetan sinesten dugulako, bestelako Euskal Herria posible dela sinesten dugulako. Urte ugari daramago antolatzen eta borrokatzen. Eragile bakoitza, bere eremu naturalean, baina guztiok batzen gaituen proiektuen elkartuz. Independentzian alegia. Oraingo gazteria triste baldin bada, oraingo gazteria triste baldin bada, erremedio seguro da arrolitroka, ai arrolitroka, oraingo gazteria triste baldin bada. Hemen gaudenok, ez esaten diogu neoliberalismoari, ez esaten diogu Boloñari, Bolkesteini, musika komertzialari, diruzalentzako festei, kontrol sozialari, desinformazioari, hizkuntza eta festa arrotzei, instituzio zatikatzeei, matxismoari eta bar. Bai esan ez ordea, berezko hezkuntza nazionalari, bai informazio eta komunikazio proiektu alternatibo eta herritarrei, musika herritar eta parte hartzaileei, festak herritik herriarentzat egiteari, autogestioari eta abar. Tekilakin, Barcelon, tabernari, hasta txupitorron, munduari el konpon. Hauxe da gazteon egiazko irudia, kritikoa, konprometitua eta langilea. Ez dugu onartuko gure hitza ordezkatzerik. Independentzian oinarrituriko proiektu politiko bat dugulako eta garatu beharreko bidea oso argi dugulako. Kalimotxakin, txiskoin, tekilakin, Barcelon, tabernari, hasta txupitorron, munduari el konpon. Ongi dakigu independentzia ez dugula egunetik gauera lortuko. Egunerokotasunan eraikitzen joan beharreko herri proiektua da. Ikuspegi berritzaile zabal eta baikorrean egiten diogu eta egingo diogu jendarteari aurre. Orain artean gaztetxeen eraikuntzarekin, gazte komunikazio proiektuekin, Euskal Herriko Gazte Kontseiluarekin eta abarrekin lortutako esperientziarekin eta proiektu hauen erreferentzia indartuz eraikitzen jarraitu behar dugu. Euskal Herri berri bat erainkin nahi badugu, jendarteko esparru guztiak ezinbestekoak zaizkigu. Bakoitzak gustoko duen eremuan, jakintza duen edo ikasi nahi duen eremuan alegia. Ekin eraikuntza nazionalari, gora gazte mugimendua!